Egun gogorra gaurkoa. Macho, maite zaitut. Gorbaitere du polenta? Bueno, jakutzen bezala, dentroa amaitutzat, astero, egingo diogu bozkatzeari besteetaretako partaidei. Beraz, hasi banan-banan, hasi zehorre, Bueno, nik txino bozkatzen dut, kulean oso txarra delako. Bueno, bere bozka, txinorentzat, bueno, izan da, ez zait gustatzen rubio delako. Osea, ez zait gustatzen. Txino, zuretzen. Bueno, nik gamba bozkatuko dut, alergikoa naizelako. Nik Aritz Lujambio bozkatzen dut, gaurkoan bere presentzia falta mota dugulako. Pero... Nire bozkaren txinorentzat, astelenak gustatzen ez zaizkitelako. Esanda, fiskal banatu dugu nitia, Txino bozkatzen dut, horrelako egun garrantzitsuan faltan bota delako bere presentzia. Miren, Nire bozka txinontzat da, oso indartsua ikustet eta egoeste izan behar dekola zontan. Bani rula asfaltan bodaten dotelako. Barduen txino, nahi dotelako. azkenik, gaia, mesedez. Nire botua ere txinontako da, bere bizarruzia guztiagatik. Nik jaso ditu dagoeneko zuen bozkak, erabakiko dugu, edo ez, gian, berdinketa dago, nor izango den, nominatua, aste honetan. Ea ba, lehenengoa. Morretik erabaki du, txino izango dela, partaietakoa. Norbaitek errepikatzen du, eta bigarren bozka ere txinorentzako. Bueno, baliteke hemen bi partaide izatea, eta bigarrena ganbarentzako izango da. Horra ba, bozkaketak bi txinoren alde, bat ganbaren alde. Gabarnarekin goaz, eta badirudi ez dela berdinketarik izango. Txinorentzako da laugarrena ere. Horrela da, iritsi gara azkenekora, gogoratzen dugu, nola jodazten moztaketak. Oso erabakita dago, 6 eta 1, txinoren alde, beraz, azkenekoak, ez uste, da bizikoren duenik ezer. Eta azkeneko hau ere, argi dago, txinorentzako. Horrela ba, bueno, kapitaen entrenatzaileok, zuek erabaki bat duzte, bigarren partaidea, nor izango den, txinoren aurkaria edo dueloan bakituko dena. Julian,
nik enekien kapitainek partatu barko genukela gure taldeko bozketa batean, Beti ezerro eta sartzen ari zaio eta zera, etxekia, zein barri jau, guai ze gure taldeko bat hartu barri jau. Ni harrituta nago. Baina ez, justoa beti atuna bakarri jate jau, eta guai zera gure taldekoak nominatu beharra, ni ez garbi guztia, Julian. Korta, atunaz aparte ere polenta ere emate jo, Bueno, poleta ere gozatzedik, bizka eta txaldea, baina, gas, etxekia. Dios, gabe Dios! Taldeko guztien artean bat, Zuen, Julian? a ber, barkatu, zuzendaritzatik, esan didate, zuek erabakiko dutela, nor izan daiteke. Talde ontakoa, edo beste talde batekoa. Zuek ikusi behar izan dezuten, gaur, gertatu denaren inguruan, eta erabaki bat hartu. Bueno, txino potentearek, Zaiazio. Niretzako Julian bea, ikuste, hostia, Ba, Julian egezi porkulotako balillo egin. Utziza Julian hor, etxean gatu da dira eta zea, nik taldetikan neska fuerte bat hartuko nuken. Jalen bea? Maialen ondo ikuste jaz, bai. Horrek proa jana bali beha jana eta korrika bali beha korrika. Ondo ikuste jaz. Maialen jaliko jau. Vale, bueltatu, Arekin goiko. Maialen. Egitazu polentan gatu. Hemendik aurrera, mamatu duzu. Adierazteko, nominatua zaudela. Zuek orain ja, kanpanetura itzuli zute. Gurina, mesede. Maialen, zurekin gaude. Emina zurekin. Venga. Hora, Julian, vamos a hacer. Txon Julen, berriro. Zer iruditu zaizu? Bueno, zer iruditu zaizu kapitainen erabakia? Ba ez dakit, agian pixkat inizua, baina bueno, nik uste pentsatu dutela ni fuertean izela eta zoze izakera hor, txino etxai gogorra da, baina nik uste inaitekela. Aurtengo, dueloa izango da. Bai. Zer esan genuen oso gogorra izango dela. Txino aurkari gogorra izango da. Bueno, ikusikoa. Bueno, horren ja bai, duela hartu. Bueno, ikusikoa da. Bai.